planet B. There is no planet blah. Blah, blah, blah. Blah, blah, blah. Blah, blah, blah. Kinka, klima eta natura krisia. Albisteak. Kaixo entzule, zer moduz? Hemen gaude berriz, utzik egin gabe, klima eta natura krisiari buruzko Kinka podcastean. Eta ezer baino lehen, beti bezala, azken egunotako albisteak. Askotariko ingurumen inpaktuak adierazle bakarrean integratzeko sistema bat sortu du EHUko Ekopol ikerketa taldeak. Klima aldaketak du pisu handiena kalkulatu duten ingurumen eragin osoan. Bildu dituzten datuen arabera, Petronor da alde handiz ingurumen inpakturik handieneko enpresa. Bigarren gaua egin du Aroztegiko auzipetuen aldea antolatu duten kanpaldiak. Elizondoko plaza hartu du mobilizazioak eta larunbatera arte iraungo du. Auzipetuak absolbitzeko eskatzeko elkarretaratze batekin amaituko da. Marieneko lur emankorra irauli dute. ELB sindikatuak lurzaindiak eta ostia sareak egin dute ekintza. Eraikigarriak izateko arriskuan diren kanboko Marieneko laborantza lurretan. Ekintza lerro horretan maiatzaren 17an barazkiak landatzera deitu diete herritarrei. Eskolen inguruneetako airearen kalitate maila txarra dela berretsi du ekologistak martxan taldeak. Nitrogeno dioksidoaren kontzentrazioa neurtu du ikastetxeen inguruan. Donostian, Bilbon, Barakaldon eta Tuteran. Guztiek pasa dute homek aholkatutako muga. Horiek besteak beste lerroburu nagusiak eta jarraian eduki gehiago. Gaur Kinka podcastean, naturaren eskubideen aitortza, paradigma aldaketa baten aurrean. Albiste gehiago Kinkaren buletinean. Eman izena berria.eu atarian eta jaso ingurumen gaiei buruzko azken albisten berri zure posta elektronikoan. Kinkatik Kinkara. Irizar autobusak. Iraultza isila hemen da. Irizar teknologia eta markadun abanguardiako autobus jasangarriak hemen dira. Kaixo, Oli, zer moduz? Kaixo nagore, primeran, oporretatik bueltan ja hori bai, errutinaren gurpilean, baina ondo. Hori da, ni ere berdin. Tira errutinari jarraituz, ze termino ekarri duzu gaurkoan? Gaurkoan espezie inbaditzaile. Aspaldiko partez ezagutzen dudan termino bat. Espezie inbaditzaile, ados, baina tira, azalduko dugu zer diren espezie inbaditzaileak? Labur-labur, beren jatorrizkoak ez diren ekosistemetan sartu eta bertako oreka ekologikoari kalte egiten dieten espezieak dira. Oreka ekologikoari kalte egiten dietela diozunean, zer esan nahi duzu zehazki? Ekosistema horretan dauden landare zein animaliei kalte egiten dietela. Ados. Eta zer espezie inbaditzaile ditugu adibidez Euskal Herrian? Denetarik daukagu, pampa lezka dugu, mimosa ere bai landareetan, zebra muskuiluak, amerikar bisoiak, ate erdoiltsuak, ibaikarra marrogorriak. Izen zientifikoak behintzat badira sormenekoak, Bai, zalantzarik gabe.
Gertatzen dena da hori, espezie inbaditzaileak bagenituela lehendik ere, eta orain, klima eta natura krisiarekin ikusteke dagoela zer gertatuko den horiekin. Noski zer, beste espezie guztiekin bezala horietan ere izango du eragina, ezta? Bai, hori da, espezie inbaditzaile batzuk desagertu egin daitezke, eta beste batzuk aldiz, indarturik atera daitezke, eta lehen iristen ez ziren tokietara hedatu daitezke. Hau da, are inbaditzaileagoak izan daitezke, ezta? Hori da, eta dena kate bat denez, inbasio biologikoek klima eta natura larrialdiarekin batera, esan bezala, beste espezie batzuen migrazioak eragin ditzakete, espezie arriskutsuena tartean, eta hala, gaixotasun berriak ekarri. Zer panorama nagore espezie inbaditzaileekin? Bai, ez dira txantxetan hartzekoak. Naturaren eskubideak, justizia ekosoziala eta bi arlo horietan azken urteotan gertatzen ari diren eraldaketa juridikoak. Hori izango dute hizpide maiatzaren 19 eta 20 Bilboko Bizkaia aretoan antolatu duten naturaren eskubideak, justizia ekosoziala eta eraldaketa juridikoak jardunaldietan. Teko, Madrilgo Carlos Hirugarrena Unibertsitateak Ecopol eta Speak for Nature taldeek antolatu dute topaketa. Eta besteak beste, Iñaki Barzena eta Leire Urkidi Ecopol ikerketa taldeko kideek hartuko dute parte. Hauxe da hipotesi nagusia. Korronte bat loratzen ari da naturaren eta halabeharrez ekosistemen defentsan. Naturaren eskubideak aldarrikatzen hasi dira hainbat kolektibo, eta zenbait lekutan juridikoki ere gorputz hartu dute eskubide horiek. Gaurkoan beraz hipotesi horri helduko diogu, Iñaki Barzena eta Leire Urkidi bidelagun. Ohi bezala, oinarrizkotik hasi gara, terminoak lurrera ekartzetik. Lehenik naturaren eskubideak. Iñaki Barzena. Eskubideen historian datorren beste paradigma aldaketa bat, ez? Gu, Europan, Euskal Herrian, erromatarri zuzenbidearen tradiziotik gatoz, ez? Eta Erroman, eskubideen sujeto bakarrazan pater familia, ez? Gizonezko bat, edadekoa, zuria, nazionala, hori aldatu joan da, ez? Duela, 100 urte, emakume anglosajoniarrek eskatu zuten boto eskubidea, eta, emakumeak gaur egun mundu osoan ez, baina ia mundu osoan emakumeak eskubide politikoak eta dituzte, ez? Gero, adibidez ikusi dugu, ez? Igual jendeak ez daki, baina Hitlerren lehenengo gobernuaren legeak izan ziren animalien eskubideen defentsan, ez? Animaliek bebai, lortu dute eskubide batzuk, eta orain, ikusten dugu mundu osoan zehar ari dira zabaltzen errebindikazioak, eku diferentzetan, ekosistemen babeserako naturaren eskubideak, ez? Orduan, gaude paradigma aldaketa baten, nun ez bakarrik gizonezkoak, ez bakarrik hankabikoak, ez bakarrik, animaliak, baizik eta, ekosistemek bebai eskubideen sujetuak bihurtu daitezke. Eta behin hori argi izan da bigarrena, justizia ekosoziala. Leire Urkidi. Justizia ekosozial horretan kontutan hartu behar dugu hori, ez? Izan daiteke justizia bat gizakion eta naturaren arteko harreman horretan, ez? Izate naturaren eskubideen hil horretatik, baina baita ere gizaki talde ezberdinon artean, ez? Nola baite ingurumenarekin daukagun harremana ez dela neutrala sozialki, ez? Ez ditugula berdin pairatzen ingurumen inpaktuak, klase sozial altuko edo gastukoa izan, etnia batekoa izan edo bestekoa edo emakume edo
gizon izan, ez? Horrez berdintasunak daudela, adibidez hori, ez? Ingurumen inpaktua, proiektu kutsatzaileen kokapenaz adibidez ari garenean, edo airearen kalitate txarra, ez? Nor pairatzen du gehiago, sezonaldetan ematen dan, eta aldi berean hori, ez? Ingurumen onurak edo, ez? Ez nola banatzen dira sozialki, ingurumen eskubide horiek, ez? Aire garbi bat arnazteko eskubidea, urre osasungarri bat hartzeko eskubidea, eta orduan nolabait ingurumen justiziaren kontzeptu honek jartzen du fokua horretan ere. Eta bakarrik igual nolabait antropozentrikoagoa da, ez? Naturaren eskubideen ideia hau baina bueno, ere garrantzitsua, ez? Jartzea, aztertzea, ezberdintasun dauden, hori, komunitate ezberdinen edo talde sozial, botere ezberdina daukaten taldeen artean, ingurumenarekin dugun harreman horretan, ez? Paradigma aldaketa bat aipatu dute, izan ere horretarako bidea urratzen ari den korronte bat ari da loratzen. Aurrekari horiek zein diren eta une honetan nola gauden azaldu du Iñaki Barzena gonbidatuak. Krisialdi ekosozial oso sakonean gaude, sistema produktibo eta konsumitzaile kapitalista industrialak sortzen ditu arazoak bai gizartean eta bai ekosistemetan, ez? Eta horren aurrean mundu osoan zehar ari dira defentsa mugimenduak, naturalen defentsa mugimenduak eta esperientziak eta kanpainak egiten, ez? Eta bueno, hor nolabait paradigmatikoa izan zen, Europa ikasi dugu, Joan Martínez Alierrek esaten duen pobreen ekologismoa, ez? Leku askotan bere burua ez dute ekologistatzak usteko edo jote, baina munduan ikusten dugu euren bizilekuak, euren lan eremuak, euren nekazal lurrak eta euren urak eta euren ibaiak eta euren basoak defenditzen dituzten kolektiboak, eta hoiei esker sortu da nolabait korronte juridiko berri hau. Hain zuzen, kolektibo horiek guztiak dira bizpide dugun paradigma aldaketa horren sustatzaileak. Eta ia guztiek Latinoamerikara garamatzate. Barzena. Hasiera jarriko nukenik Ekuadorren, ez? Ekuadorreko konstituzioan Pachamamaren eskubideak aitortzen dira 2008an. Hor daukagu paradigma honen adibide importantena, Eta gero, Bolivian 2012an lege berezi bat naturaren eskubideak aitortzen egiten da. Gero, Txilen egon zen 2022an proiektu konstituzio bat, gero jendeak atzera bota zuena, baina proiektu horretan bai naturaren eskubideen defentsa eta babesa egiten zen, ez? Orduan, ikusten dugu, Latinoamerikan gainztutzen ere, izan direla korronte juridiko berri honen testigatzen nagusia, baina beste lekuetan bai ematen dira, eta Estado Espainiarreko kasurik famatuena da, Murtzia aldean, Mar Menor delako horretan sortutako burruka, eta horren dela gutxi gainera aukera izan dut handik bizikleta ekomartza baten, bizitza eta lekukotasunak izateko, eta zertoko jendearen testigantzak ikusteko, eta hor lortu da bai juridikoki, itxaso barneko itxaso horren izaera juridikoa lege baten islatu da, eta hor dago kasu oso interesgarri bat. Badaude kasu asko, munduan, nun ibai bat, edo baso bat, edo ekosistema bat, juridikoki onartzen da, hori, pertsona juridiko bat. Bide horri berriak izanik ikusteko dago oraindik ze garapen izango duten. Hala ere, Ekopoleko kideen iritziz urrats handi bada simbolikoki eta politikoki. Leire Urkidi. Zakit hori den bidea, edo hori den modua, edo zakit natura babesteko, badaude beste lege batzuk, bioaniztazioaren legeak, parke naturalak, badaude figura ezberdinak babesten dutena modu batean edo bestean ekosistemak, Orduan ezakit naturaren eskubideen babes hau, kontzeptu edo juridiko berri honek, zertan aldatuko duen praktikan hori, Eta nik horrere, jardunaldiei begira, baditut ere galderak eta jakin mina zentzu horretan. Baina nik uste dut, badela garrantzitsua zentzu hori simboliko batean ere, alde batetik batzutan ingurumen arazoetaz aritzen garenean, hitz egiten dugu hori, asko hori natura baliabidea, guk gure bizitza ona izateko nola erabili natura modu eraginkorrenean, baina ere, ez agortzeko porque behar dugu oraindik, oso antropozentrikoa dena. Modu batean ere, pizkate ekologismo erantzudu mugitzen garenean ere, nolabait ardurarena, gure responsabilitatea, gure ardura hori zaintzeko, eta nik uste dut
naturaren eskubidea beste pauso bat dela, ez? Pizkat, hori naturarekin beste harreman mota bat, ez? Nolabait kulturan ere aldaketa bat emateko, ez da bakarrik behar dugulako natura edo ardura bat dugulako horrekiko baizik eta nolabait hori, ez? Naturaren parte garelako eta natura bera badaukalako bere hori, ez? Bere izaera eta hori beste modu batean ikusi eta beste modu batean harremandu behar dugula, behar garelako edo, orduan ikuste dut hor badagoela, ez? Hori simbolikoki eta politikoki aldaketa hori, eta bakarrik baliabidea eta bakarrik ardura beste gauza bat ere bada, ez? Jardunaldietan hain justu ere horren guztiaren inguruan egingo dute gogoeta. Eta nazioartera bakarrik ez, Euskal Herrira begira ere jarriko dira. Iñaki Barcena. Guk jardunaldi hauek 3 zatikan jarri ditu. Ez alde batetik hori justiziako sozialaren, eraldaketa hori kulturala eta bar, leirik aipatu duena, bigarrenez lekuz leku eta zonalde diferentean, Latinoamerikan edo Europan edo egon diren esperientzia juridiko berriak, eta gero etorri gara gurera, Euskal Herrira eta Urdaibaira, ez? Urdaibai da biosferaren erreserba bat, bere lege osoa du eta bere aipamen, baina karo, orain ikusten dugu patata bero bat dagoen hor dauden proiektu berriekin, ez? Orduan hor dago eztabaida bat, eta eztabaida da betikoa, ez? Ea arauek laguntzen duten ekosistemen babes hori egiteko edo ez. Lehen esan duten bezala gauza bada legea, eskubideak edo zuzenbidea hobeto esan da, eta beste gauza badira justiziaren kontuak, ez? Askotan, nahi baino gehiagotan, ez baitoaz batera. Barcena. Justizia eta zuzenbidea askotan ez doaz batera, are gutxiago da. Sistema baten nun pilaketa kapitalista eta nolabait hazkunde ekonomikoa da lege nagusia, beste gauza batzuk, adibidez izakion eskubideak edo naturaren eskubideak kasu honetan, alboratuta gelditzen dira. Hori galdera moduan planteatzen du ea Urdaibaien, bai naturaren eskubideen errebindikazio hori mahai gainean jartzen ditugunean, ze ikasbidea ateratzen dugun, ez? Hor ekarri ditugu pertsona diferentziak, juristak, aktivistak, ikerlariak, horretaz mintzatzeko eta ikusteko gure baitan ere Euskal Herrian, eta gainera hori da, nire ustez, jardunaldi hauen garrantzia dago, oso gutxi egin dela Euskal Herrian kontu honetaz, ez? Igual beste leku batzuetan ikusi ditugu ekimen gehiago, ez? Horregatik guztiagatik arretaz eta atentuz erantzun behar zaie gaur egun puri-purian dauden afera ekosozialei. Eta horretarako begirada zabaldu eta baliagarriak izan daitezkeen ikasbideak bilatu behar dira. Iñaki Barcena. Ikusten dugu Euskal Herrian hainbat eta hainbat arazo ditugu ekosozialak direnak, ez? Eta ikusten dugu nunbait beti historikoki izan gara herri bat oso keskatuta gure ekosistemekin, oso herri industriala ere bai, ez? Eta alde horretatik kontraesanak eta gatazkak izaten ari gara. Orain adibidez leirek aipatu du, ez? Energia berriztagarrien auzia oso zabala dela gure Euskal Herrian, gehienetan pentsatzen dut jarduera berriak edo instalakuntza berriak energia berriztagarrietan eta denok pentsatzen dugu guztiz beharrezkoa direla instalakuntza berri horiek, ez gara ados jartzen non jarri. Zergaitik, arazoi diferentengatik, baina batzutan platzen da mendietan ez, naturaren kontrako eraso moduan ikusten dira, ez? Hori, bai gainean jartzen da. Nire ustez, olako jardunaldiak eta olako eztabaidak ikusirik gainera, beste herrialdetan, beste tradizioetan, beste eremuetan ze ikasbideak jorratu dituzten, ikas dezakegu, ekosistemen defentsan aritzen gareno ikusteko, ze prozedurak eta ze motako aurrerapenak egin daitezken, ez? Alde juridikotik bai, alde politikotik ere bai, eta nik uste dut alde sozialetik ere bai. Eta bilaketa horretan, ahaztu gabe presente izan behar da justizia ekosoziala, ingurumen justizia, eta baita jendartearen partaidetza ere. Leire Urkidi. Inguruman justizia hitz egiten dugunean, izan daitekela hori, edo eskubidetaz hitz egiten dugunean, eta lehen komentatu dut, hori, zelan banatzen den, nork pairatuko ditu garapen industrialaren eragin negatiboak, edo nork pairatzen ditu, eta baina gero justizia sozialean ere, baina baita inguruman justiziaren barruan, ere daude beste kontu garrantzitsu batzuk, direla parte hartzea eta errekonozimendua, pertsona eta talde
ezberdinen beharren errekonozimendu eta parte hartzea. Garrantzitsua dela, ez? Adibidez, energia berriztagarrien kontu honetaz aritzen garenean, oso gai kontra esankorra da, ez? Dituena arista asko eta ingurumen justiziaren perspektibatik oso gauza ezberdinak aztertu daitezkela, perspektiba global bat hartzen baduzu, Euskal Herrikoa, landa eremua versus iria, klase sozialen arteko, hor gauza asko aztertu aldira, ez? Baina gero badago beste alde hori ere parte hartzearena, ez? Kenean, arazo potolo hau, handia potolo eta zaila hauei, aurre egiteko tresna oso garrantzitsua izan behar dela, parte hartzea, eta gizartearen implikazioa, eta boterea ere ematea, gure etorkizun hori, guztion artean, hausnartzeko, deliberatzeko, gauza batzuk ez dira izango danak nahi ditugun moduan, ez? Baina hor parte hartzearen garrantzia ere, ez? Maiatzaren 19 eta 20 hortaz, naturaren eskubideez, justizia ekosozialaz, eta bi arlo horietan gertatzen ari diren eraldaketa juridiko ezarituko dira jardunaldietan. 3 gauza horietaz ikuspuntu sozial, politiko eta judizial batetik. Iñaki Bárcena. Izen tituluan ikusten den bezala, agertzen dira, hori naturaren eskubidea, agertzen da justizia ekosoziala eta eraldaketa juridikoak. Hau da, 3 gauza horietaz batera hitz egin nahi dugu, ez? Ez bakarrik arlo juridikotik, bezik eta ere bai arlo ekosozial eta arlo politikotik, nolabait importantea dela perspektiba, lehen Leirek esan duen bezala, ez? Arazo ekosoziala, perspektiba, ardatz eta interes asko biltzen dituzte. Eta ezin dira bakarrik gure gizartean batzutan, askotan lehezten da perspektiba ekonomikoa, hazkunde ekonomikoaren perspektiba soilik, ez? Hazkunde ekonomikoak ekarriko digu zoriontasuna eta bizitza ona. Eta ahaztu egiten dira beste hainbat eta hainbat, ez? Eta puntu guztiak nolabait mai gainean jartzen eta ikustea arazo sozioekologikoen problematika, perspektiba diferentetatik lagundu dezake konsensus bat aurrera egiteko, ez? Eta adibidez, hori Urdaibaien kasuan, edo hori energia berriztagarrien alorrean, edo elikagai subiranotasunian, eta bar, ez? Jardunaldi hauek lagundu dezakete ikusteko, perspektiba juridikoa, perspektiba politika, perspektiba ekosoziala batera joan behar direla, ez? Orain kinka eraberrituan baita bonus traka ere. Urrengo asteartean Mikel Lorda. Kinka, etorkizun bizigarriak irudikatzeko. Bukatzera goaz espezie inbaditzailez aritu gara hiztegian eta erreportajean aldiz naturaren eskubideez eta batez ere eskubide horien aitortza aritu gara Iñaki Bárcena eta Leire Urkidi Ekopoleko kideekin. Baina dagoeneko badakizu entzule, agur esateko kantua falta zaigula. Gaurkoan Indabe taldearen Noizean behin kantua. Astebete barru izango duzue gure berri kinkaren bonus track berezian eta 2 aste barru berriz gaurkoan bezala ohiko erritmoan. Berriaren klima eta natura krisiari buruzko kinka podcastean. Aio! Bestean behin agertzen da udaberriko euria bezala denak berdin jarraitzen duela zin egiten.
zu